Labek ezagutu dituen azken datuen arabera, bost hildako berri izan dira urtean zehar Nafarroan, eta honekin, 60 hildakora igo da Euskal Herrian hildako langileen kontagailua, 26 Nafarroan zehatz mehatz. Egoeraren larritasunak alarma gorria ezartzea eskatzen du, eta dagoeneko Nafarroko gobernuak lan osasuneko kontseilua deitu beharko luke, besterik ezean erabakiak hartzeko. Hau egiten ezpada, ardura zuzena izango du, eta ekidin zitezkeen heriotzak mai gainean ipiniko ditu.